bat egitea, eta horregatik merezi du esatea orain adibidez 3 minutu falta direla zazpiak izateko, eta gaurko gure gonbidatua sartuko dela zuzenean Ainhoa Larrañaga du izena, musikari artista handi bada, eta bere bigarren diskoa aurkeztera dator. Medusa, viva Ainhoa Larrañaga! Apa! Apa, Ainhoa! Arratxaldeon, ongi etorri, Bueno, orain bai, lehen ez dizugu kaso askorik egin eta arratxaldeon. Eta zorionak, aurreko gonbidatu Eta zuri ere, bai, zorionak. Disko berria, bai. Medusa, atera berri duzu, dagoeneko eskuragarri dago, plataforma guztietan. Hori ere, alaxe botako dugu aire guztietara, urduritasunak pasa dira, Aspaldi pasa dira. 4 urte egon naiz album honetan lanean. Eta pasa dira urduritasunak eta beldur guztiak ja. Kalera teatzeko jago guan egan, eta jasan dabeitu, jazta. Ja utziko eta autoexigentziak alde batera utzi, eta jazta. Eta holaxe. Eta disko honen oinarrietara jo behar balin badugu, Medusa, Greziako mitologiara jo behar dugu, ezta? Medusa, Gorgona bezalako pertsonaiak izan dituzulako zuk kontuan, zergatik? Eta izan ditudalako nire bizitzan hainbat pertsona, Medusa eta Gorgonak direnak, eta hashtag mitxu momentu hau bizi izan degulako gure bizitza errealean. Ikusi dut 4 urte guzti hauetan zehar, zenbat eta zenbat pertsona garen pertsona horrekiko empatia eta ze bizi izan dugu, denak bizi izan dugu eraso sexistare bat. Agian Ainhoa, azalduko dugu labur Medusa esate baterako nor zen? Jendeak ulertu izan zertaz ari garen? Medusa da, mitologia grekoan 3 aizpa ziren, Gorgonak deitzen ziren, 3, eta berazan la más bella de todas. La más bella. Politena. Eta juten zan egunero templora, larrosak eta hori ura matera, zaintzea, Atenearen temploa zan. Eta egun batean, Poseidon etorri zan, egun Zeus eta Poseidon nolakoak izaten diren, eta behataz aprobetxatu zan, ederrena izateagatik. Eta momentu horretan, Ateneari laguntza eskatu zion, laguntza mesez, eta Ateneak, karo, bera jainkosa izan da, esan zuen, ze hipokrita, ze egoista zean. Ni baina guapagoa zea, zu eta zu kexatuko zea. Bueno, orduan egingo dugu, hemendik aurrera, ez berriz berdina gertatzeko, egingo zaitut, itxusi, eta inork ezingo zaitu begietara begiratu arre bihurtuko direlako, zure edertasuna ikusiko dutelako. Beraz, ze gertatzen da pertsona honekin, zergatik eman diota inbesteko argia portadari ez eti ilundu, eta dena da argia, ispilua da Caravagioren kuadroari egiten diote eufemismoa, Caravaggio bere burua margotu zuen Medusaren aurpegia balitz bezala, naiz eta gizona izan, hau ez da emakumeekiko bakarrik esaten duten zerbait, hau da denontzako esaten duten zerbait, eta azkean hortik doa asunto guztia, ez? Edertasunari eman nion importantzia handia. Zure ideia izan da Medusa izena jartzea? Bai, hasieratik. Lehenengo abestia egin honetik, zaurituta zala abestia, konturatu nintzen, nik ere nire bizitako gauzak beti eramango ditu dela soinean. Naiz eta egin abesti bat politxan, naiz eta egunero esnatu hemen egon zuekin, denak dara maguia soinean hori. Eta konturatu nintzen, soinean eraman hori kontatu nahi nula zer zen, eta onartzen besteak ere dutela. Ez da lanitaz, ez naizela ni asuntoa, denak garela. 4 urte guzti hauetan konturatu naiz zenbat pertsona, zenbat gizon eta zenbat emakume gauden situazio berean. Eta suposatzen dut, barkatu, lan horrek 4 urte hauetan lagundu duzula barrua askatzen pila bat. Pila bat. Eski nik entzun dut dena eta... Bai, pila bat. Entzutekoa da eta... Lan asko sartu dut. Letretan asko... Bai, ez da gehiago abestietan baino, baizik eta kontzeptua beran, egin diot trailer bat albumari, bi munduak nahasten. Konturatu nintzalako abesten unean inorketzialak kasurik egiten. Eta antzesten nuenean bai, eta batez ere ematen zunean ez nula nik sortu zerbait. Orduan egin nuen trailer bat, banda sonora ofizial batekin, txikparefek komposatua, eta Antxon Aranburuk idatzia, nun narratzen den esan deten guztia, baina albumeko titulo guztiekin barruan. Eta zatitxo bat ikusiko dugu? Bi zatitxo ikusiko ditugu, baina lehen bizikoarekin hasiko gara. Hauxe da, Ainhoak aipatu duen Medusaren trailerrari. Maitale lirain, zein arriskutsua zinela zioten Medusa. Alpro jalizuna. Askoren bekaturik goxoena.
Ispilura begiratu eta zurrundu, oztu egiten zinen. Erruduna errugabe izan arren. Hasieran, Atenean zaurituta aurkitu zintuztela entzun nuenean ez nuen sinistu. Basoan, neguriko zenean aintzira ederra hartan erori eta guretan murgilduta, oialekin borrokan ikusi zintuztenan ere ez nuen kasurik egin. Madarikazioa begiradan. Horrela jarraituz gero, giltzapetuko zintuztela, baina zuk argi esan zenien, zabaldu lehioak eta utziate hau irekita. Ez noa inora. Ez dut alde egingo. Solan fina eta ederra. Lana pila bada horre, Mila esker, ekipo oso on bat izan nun nire ondoan, proiektuan sinistuzuna, eta ez ziaten diru asko eskatu, baizik eta maitasuna besterik ez. Ondo, Aino. Eta horrela izan behar da. Baina, Ainoa, ohikoa da, agian hau gauza berri bat da, edo zaharra da nien naiz enteratu, baina ohikoa da disko bati trailer bat egitea? Ez. Zuk beste nunbait ikusi duzu, ala zuri Ikusi bururatu dut, zaizu? niri okurritu zitzaidan eta gero. Gero ikusi Ikusi dut duzu. Residentek egin dula. Ikusi dut dela gutxi, ez dakit Martin, no seke, egere egin dula. Baina nik hori banekin egin nahi nula, orain dela ja 4 urtekoa baldin bada, orain dela 2 urte ni banekin hori horrela egin nahi nula. Bai, nahi nion eskaini kontzeptuari gauza preziso bat. Zen ira bestietan ez da ikutzen tema. Osea, ondo pasatzeko abestia dira batez ere. Eta... Baina badaude... Claro, asko dedikatu nahi kontatzen nion dute. momentu bat, anuntzio bat, eta ni lasai gelditzeko zerbait berezia batez ere. Eta trailer bat egin duzunez, ikusi egingo dugu, jarraitu egingo dugu. Hori da. Ikusten kasu honetan, fin labur hau, mezu positibo batekin ere amaitu nahi izan duzu, hementxe dago. Tira. Zauden tokian zaudela. Lasai. Ez beldurrik izan. Liraina zara. Bakarra. Batzuetan gazi, beste batzuetan goxo. Ez horregatik errurik izan, Medusa. Zauriak isten hasteko garaia da, sendatzeko eta arrotzeko garaia. Ateak eta leihoak parez pare irekitzeko garaia. Aire berriak datoz. Bada garaia. Wow, ederra! Egia esan, hau ikusita ematen du zure kantak izango direla lasaiak, izango... Ez? Elegantziak ez du zer ikusirik, Oso ongi, divertidasunarekin. oso ona. Baina dantzatzekoak badira, ezta? Bai, ia gehienak dira ondo pasatzeko. Ze estilokok dira? Ba, a ber, nola esan. Denetatik pixka bat? Denetatik pixka bat, R&B badauka, daude trompetak, dago saxo, badaude batzuk sexiagoak beste batzuk baino, badago bat esperimentalagoa dana, baina gehienak dira ondo pasatzeko. Munduaren amaiera abestia adibidez oso ondo pasatzeko da. Eta, bueno, ura da oso protagonista Poseidonen asuntoagatik. Eta bukaera horrela da, batez ere nahi nulako adirazi nola oso edera garen baitare hortitek ateratzen, ez? Eta oso argi utzi nahi nun badala garaia ja zauri horietaz azteko, eta beste fase bat azteko. Oso ondo. Eta estilo desberdina, abaniko hau erabiltze horretan bertan ere mezu bat dago, zerbait adirazi nahi izan duzu fusio horiek guztiekin? Ba, egia esan, fusio horiek dira nik entzuten dudan musika, ez dauka besterik ez. Nik entzuten duten musika egiten dut, asko gustatzen zaidana, ondo sentiarazten nauena, eta hori da importantea, ze ez nun dramatizatu nahi gehiago. Nahiago nun ondo pasa, eta kontuan euki behar dana, eta listo. Eta estudian oso ondo pasa dut, 4 urte pasa ditut, eta abesteak dute izugarrizko evoluzioa, batek ez du zerikusirik bestearekin, naiz eta unibertso berdinean egon. Eta oso harronago egindako 11 abestiez, album barruan ere badago narratuta dagoen beste track bat, dala Medusa bere buruari hitz egiten, bakarrik dagoen momentu bat, horra antzesten dabil, baina beste guztia gehiago da zuentzat, ondo pasatzeko. Zenbat aldaketa 4 urtetan zehar, Abesti bat azten duzu, ni monologuaz nahoz oratzen. Eta gaur, atzotik aurrera be aldatu dut dia, ez dut pentsa 4 urtean... Bai, pentsatzen bat buelta mandizkio dan. Pentsatzen bat aldiz pentsatu eten, eta hau,
Baskarak itxi duzun, ikusik bestela, erotuko zara, bestela. Itxibartzan, ja. Ze, eske azkenean, eske ni jarraitzen de komposatzen. Eske azkenean izango zen album bat, ezagir. Ja, 15 abesti, no es plan. No es plan, eta itxibartzan zikloa, ja. Eta bide lagun asko izan dituzu, bidean, eta artean bat aipatuko dugu Txuk Juarez. Txik Juarez. Txik Juarez, ara. Txuk. Txik Juarez. Txuk. Txik Juarezek zertan lagundu dizu? Jo, Txik Juarez izan da, anaia, aita, lengusu, osaba, izan da dena. Bai da produktorea, que sona como muy... Baina izan da bide lagun, ze negar asko egin dugu elkarrekin. Tekstuak ere berak idatzi ditu, eta Antxonek ere bai, eta izan da espazio oso seguru bat ni izateko, jun naiz oso Zara Pastrosa estudio hortara, atera naiz oso glamurtuta estudio hortatik, gauza asko gertatu dira hor barruan, eta Txik izan da piano jolea, instrumentu pila bat jo ditu album guztian zehar, eta beti egon da entzuten zer nahi nun nik, eta zer nahi nutzun berak. Ze hau da, azkenean, entzuten dan musika, da bion fusio bat. Ni zer gustatzen zaion, eta berari zer gustatzen zaion. Eta oso ondo respetatu gea elkarlan horretan. Hau da Medusa zure bigarren diskoa, baina Basoan izeneko beste bat ere badaukazu. Basoan da abesti bat. Abesti bat. Eta aurreko albuma izan zen Eskominak. Ados. Bueno, ari gara hemen gure kontzeptua pixkanakan ahazten, baina zure unibertsoan gaude ikusiko dugu Basoan. Bai, hau da Basoan. Amaren gaueko ipuñak, markoetan bosti nintzenekoak, lamia bat nintzenak. Basoan, korrika saltoka, urtsintxak bezala, enarako aldetik dator, aita dator ta esan, zergatik galtzen ari den bertsoak mantentzeko. Argi dago zure errebinta ahotsa dela. Bai. Ze habilidadea. Eta zurea. Bueno, ez dauka zer ikusirik. Baina egia da lehen saxoa eta aipatu dituzu eta hau guztiz bestelako zerbait da. Bai, hau izan zen kritika bat. Zuzenean. Gogoratzen dute, egina da oso puristak izaten estudioan momentu horretan, no? En plan, hori, saxo, no seke. Eta esan zuen txikek, guazen egita zerbait errexagoa. Kriston kanta da. Errexagoa, tal. Eta orduan, ez da nabaritzen den nik, baina letran kritikatzen dut nun gelditu dian bertsoak. Ze ikusten un momentu hortan auge handia zegoela txilmafiarekin, ez dakize, eta nire burua komplikatzen hemen, en plan, pila bat. Eta konturatu nintzen gauzak errexago egin litzezketela, eta batez ere kritikatu nezakela justo ere hori. Nun gelditu diren bertsoak, erabiltzen dut eufemismo asko, aita dator, enarak egualdetik datoz, urtsintxak, oianean, eta joko hori erabili nun, besti komertzial bat osatzeko. Baina aurretik aipatu diguzu bezala Eskuminak. Diskoa zenuen, asko aldatzen dira abestiak, lehen diskotik bigarren diskora? Bai, beste unibertsoa da, beste asunto bat da. Eskuminak 14-15 urtekin idatzitako abestia dira, eta baita ere askoz kutxu akustikoago bat zeikan, bakizu pixkat jazz purismo hortatik zetorren inspirazioan eraman, baina orain, ja ez. Beste asunto desberdin badan ikuste. Igual norbera aldatzen doan enean be bai, ez? Bai. Musika ere zure kasuan aldatzen da. Jo, ez dago zer ikusirik. Hau 2019an atean nun, pandemiak harrapatu zian ere bai, beste desio batzuk nezkan. Eta orain ja 24 urte dazkat, eta beste desio batzu ditu. Esan dezakegu bigarrengo hau gehiago gustatzen zaizula? Oraintxe bertan konektatuago sentitzen naiz bigarrenarekin. Egia da lehenengoaren abesti batzuk ere oso kutxuna ditu dela, baina eske, karo, oraingoak dira. Gehien zein gustatzen zu, beti azkena dela. Beti azkena. Esan duzu garai hartan beste desio batzuk zenituela eta beste erabaki batzuk ere hartu beharko zenituen. Erabakiak du izena abesti honek ikusi, begira. Gelditu egin ez irudita guzti ziurtasunak alduz, beste nitzekin bi alde bakarrik, daudela dirudi, baietza dozetza, bi helburu banitu bezala.
zeinek du indar gehiena, bestenak ala nereak, bi helburu banitu bezera. Norbaiti heldu nahi diot, baina ez naiz bi. Eta Ainhoa Larrañagak esan du, ai ama. Zeba, Bai, ze... Oain oso laguna dakatu dei arrastoa, baina ez dago dei arrastoaren inguruan, baina egun hortan moskito bat epikatu zian hemen. Zanago, super guapa, gorri zantzita. Eta hemen? Bai, eta hemen pikatu zian, eta orduan denbora guztian dago alde bat. inorrez da enteatzen, Hori ez da hori gogoan dauka. Txikeri polita da.